Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuan izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zausua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoituz. Hungariako Elisabet santuari behartsuetan Kristo ezagutzea eta ohoratzea eman zenion jainkoa. Egizu, haren otoitzari esker, behartsuak eta atsekarituak maitasunez zerbitza ditzagula beti. Zure Seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainkotarre genizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Apokalipsis liburutik. Nik, Joanek, jaunari entzun nion, neri esaten. Sardesko Elizaren aingeruari idatzi ezaiozu hau. Ona zer dioen jainkoaren 7 espirituak eta 7 izarrak dituenak. Badakizkit zure egintzak. Bizi zeralakoan zaude, baina hila zaude. Esna zaitez eta sendo ezazu hil zorian daukazun ondar hori. Ez baititut, onak arkitu zure egintzak nere jainkoaren aurrean. Izan gogoan beraz, nola hartu eta entzun zenuen ere izan. Bete ezazu eta bihotz berri zaitez. Erne ez bazaude, lapurra bezala etorriko naiz, eta ez duzu jakingo zein ordutan etorriko natzaizun. Hala ere, badituzu Sardesen, beren jantziak zikindu ez dituzten bakar batzuk. Nerekin ibiliko dira, soineko zuritan, merezi baitute. Garaile ateratzen dena, soineko zuriz jantziko da. Eta haren izena ez dut bizien liburutik kenduko. Eta aitortuko dut haren izena, nire aitaren aurrean eta haren aingeruen aurrean. Belarririk duenak, entzun beza, espirituak Elizei esaten diena. Laodizeako Elizaren aingeruari idatzi ezaiozu hau. Ona zer dioen, amen deritzanak. Testigu zintzo eta leialak. Jainkoak egin dituenen hasiera denak. Badakizkit zure egintzak. Etzerala ez hotz ez bero. Hotz bazina edo bero. Baina epela zeralako eta ez hotz ez bero, ahotik goraka botako zaitut. Esaten duzu, aberatsa naiz, aberatsa. Ez dut ezeren beharrik, eta ez dakizu gizagajoak zerala eta errukarria. Behartsu zerala eta itxu eta larrugorri zaudela. Sinis ezaidazu, erosi ezaidazu sutan garbitutako urrea aberasteko. Erosi jantzi zuriak soinean jazteko, zure larrugorriaren lotsa agerrez dadin. Erosi begietarako ura, zure begiak igutzi eta ikus dezazun. Maite dituzunak, maite ditudanak, estu hartzen ditut eta zentzarazten. Leia zaitez beraz eta bihotz berritu. Horra, atean nago ate joka, norbaiten ere mintzoa diltzen badu, eta atea irekitzen badit, haren gana sartuko naiz, eta elkarrekin afalduko du. Garailea ateratzen dena, nerekin eseriraziko dut, nere aurkian. Ni ere, garailea atera ondoren, nere aitarekin, haren aurkian eseri naizen bezala. Belarririk duenak, entzun beza, espirituak Elizei esaten diena. Jaunak esana. Erantzun salmoa. Garailea nerekin eseriraziko dut. Garailea nerekin eseriraziko dut. Akatsik gabe eta zintzo dabilena. Bere artean egia dioena. Mingainez
inor bezten ez duena. Garailea, nirekin esertzeko dut. Urkoari gaitzik egiten ez diona. Auzokoa lotsagarri uzten ez duena. Gaiztoari esker txarra ematen diona. Jainko beldur dena ospatzen duena. Garailea. Jauna zuekin. Jesukristoren ebangelioa San Lukasen liburutik. Aldi hartan sartu zen Jesus Jerikon eta herrian barren zikoan. Bazenan Zakeo izeneko gizon bat, zergalarien buruzena eta aberatsa. Han zebilen Jesus zein ote zen nola ikusiko, baina ezin zuen jendetza handia baizen. Bera berriz txikia, eta laizterka joan da basakeku baten gainera igo zen, Jesus ikusteko. Handik igaro behar baizuen. Jesusek tokiatara hurbildu zenean, begiak jaso eta esan zion, Zakeo, jaitsi zaitez agudo, gaur zure etxean gelitu behar dutetan. Zakeo berehala jaitsi zen eta oso pozik hartu zuen bere etxean, eta ikusi zuten guztiak marmarka hasi ziren. Gizon pekatari baten etxean sartu zelako. Zakeo ordea, zutik jarrita, honela esan zion jaunari. Jauna, nire ondasunen erdiak behartsuentzat ematen ditut, eta inori bidegabez ezer kendu badiot, lau halako bihurtzen diot. Eta Jesusak esan zion, gaur salbamena sartu da etxe hontan, hau ere Abrahamen seme baita, izan ere gizonaren semea, galdua zegoena bilatzera eta salbatzera etorri da. Jaunak esana. Gaurko ebangelioan, Jesusen jokabide normal bat entzun dugu, askotan eta askotan egingo zuena. Garbi dagoenez, ebangelioetan ez dira agertzen, Jesusek egindako gauza guztiak ezinezko izango litzateke, ikaragarri luzea izango litzateke, bakarra momenturik printzipalenak. Eta ohartzen gara askotan agertzen dela Jesus, halako publikano edo zergalarien etxeetan sartzen zela, haiekin bazkaldu edo afaldu egiten zuela, haiekin egoten zela. Eta zergalariak oso bezki ikusiak ziren, oso fama txarra zeukaten, eta Jesus ikusten zutelarik marmarrean hasten ziren. Esanez, hau pekatarien etxeetan sartzen da. Baina Jesusek ez zion batere kasurik egiten pentsamendu horri, are gehiago, behin baino gehiagotan eraso egin ziren. Esanez, bera ez zela etorri, medikuak ez duela bakarra, ongi dagoena, baizik eta gaixori dagoenarena jun behar duela batez ere. Eta ulertaraziz, danok daukagula bere premia. Jesusek hori oso garbi utzi nahi izan zuen, denekin egoten baitzen. Eta ez zion batere kasurik egin, bere garaiko halako baztertze kriterio guzti horiei. Eta denekin egoten zen, eta ikusten dugu gainera zen horako eragin zuen Jesusen presentziak. Pertsona honek jakin da Zakeo eta oso pozik hartu zuen Jesus bere etxean eta horrek bere bihotza aldatu zion. Bazekin Jesusek behartsuak estimatzen zituela eta horregatik esan zion Jesusi eta bertan zeuden guztiei esan zien nire ondasunen erdia behartsuentzat emango ditut. Jakin da, Jesusek pozik hartuko zuela holako gauza eta gero inori bidegabez ezer kendu badiot, lau halako bihurtuko diot. Horixe da, esan genezake, Mateoren, Zakeoren bihotz berritzea. Jesusek nola modu hortan esan zion, halako bisita egin zion, berarekin pertsonalki egondu zen, eta Zakeo modu horretan reakzionatu zuen, modu horretan jokatu zuen. Eta gaurkoan ospatzen ari gara Hungriako Santa Isabelen eguna. 13. mendeko santa bat egun, aspaldikoa, Hungriakoa, eta bere
esan genezake ezaugarririk nagusiena izan duzan batez ere behartsuak eta gaixoak zaintzeko izan duzuen irrika. Famili importante batekoa zen, alako gara jarteko nobleziakoa, eta beti gizarte guztietan eta garai guztietan egoten dira diferentzia handiak, baina garai hartan esan genezake oso bereziki markatua zegoela, aberatsa zena, famili noblekoa zena eta behartsuak eta plebeko jendeak eta olakoak. Eta berazan noblezikoa. Gainera, euskaldutzan, garai hartako pertsonak importante batekin oso aberatsak ziren, oso boteretsuak ziren. Eta Santa Isabelek, halako bere fede sakona zeukenez, evangelioa barneratua zuen eta halako irrika izugarria zuen laguntzeko behartsuei eta oso bereziki gaixoei. Bere senarra hil zen, garai hartako gurutzada batera zihoala, eta alargun gelditu zelarik Frantziskotar hirugarren ordenean sartu zen, eta bere bizi osoa, ez zen oso luze izan gazterik zen, baina bere bizi osoa dedikatu zuen hango ospital batean gaixoak zaintzen, eta gaixo pobrea ziren. Eta esaten dute, kronika duzuten agatzen da, berak kasurik etortzen zirela kaletatik zikienak komplikatu behar pertsonaltik baten zan, horiek garbitzera, sendatzera, haien laguntzera. Barnerako izeukan Jesusek esandako hitzura, Jesusek erakutsitako errukizko miserikordiazko obra hura gaixorik egoen eta lagundu edo bisita egin zenidan. Berak gaixoengan, behartsuengan, Jesus berbera ikusten nahi zuen. Eta egin ditzagun orain gure eskakiak. Eskatuko dugu, gaurko egun honetan, aita santuaren alde, Frangoikoak bere indarra, bere argia eman dezaion, eska dezaion jaunari. Eta gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu, gaurko bezasatuan bereziki kontutan izango ditugu Alberto Martínez eta Xabier Martinikorena. Jaunak ere baitan hartu eta handik gure alde egin dezaten eska dezaion jaunari. Entzun aitaunak bihotzez egiten dizkizukun eskakiak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bete gaitzara zuganako maitasunez, eta ekar bezaigula betiko bizitaren zuriona Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jaun zuekin, hora bihotzak, eskerrak jakoiko gure jaunari. Egokira bai eta zuzen nahi beti zuri eskerrak batea jauna eta
Afalondo berdin izanturik, berriz ere eskerrak emanez, ere ikasleei eman zien esanez, hartza zuen eta edan guztiokotatik, hau nire odolaren kalizanatan, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizuean nire hori gabe. Hau da, sinusmenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren okian eta salamenaren kaliza, esteintzen bizkizugu zuri eskerrak emanez, aldanean zure sartuntzari onartu dituzurako, eta panik eskatzen dizugu Kristoren gorputzodolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzela. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure izan, eramazu maitasun sora Frantzisko gure itasantuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna bizteko itxaropenean magian gure segideak, bereziki Alberto eta Xavier, eta hitako guztiak aritzazu zure ortegiaren argitan. Errukizak izkidu horren, guk guztiok betiko bizitza iretsi dezagun, jangoikoaren Ana Maria Noatxuarekin, San Jose de Esperarekin, apostolu santuekin eta gizaki guztietan zure adeskiden izan diren santuekin, haiekin batean gorez ezagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta intza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan, salbatzaileak, agindu eta erakutxiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure eta zeruetan zarana, santu izan beti izan izena, etorregi zure erreikuna, egin beti zure nabea zerua bezala emain gaur egunetako orkia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zorrei barkatzen dugu ezkero, eta ez duten taldeetan, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik eman duzu pakea gure egunotan, zure errunkiak eskarpekatutik garbi bizi daitezen, eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zaitan dela. Jesu Kristo gure jauna zure esnalda apostoluei bakea duzuen dizuen bere bakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pegatuei, eta zure gogoa betezela, eman jozu elizari bakea, eman batasuna, errege bizi bertzera, gizardi eta gizardietan, jaunaren bakea beti zuekin. Eta eskorik eman gabe, eman jozuen bakearen karri. Hangoikoaren dituza, zuk ertzen dezun mundu probetatua, Una hemen jangoikoaren dituza, munduko pekatuak hiltzen duena zoriontsuak jaunaren behirakikoak. Jauna, bizizko izinor zure etxean sartzeko, baina sartzen zutatik esan.
Sakramentuaren doai satua garturik aparen eskatzen dizugu jauna, zure semeak bere oroigarri egiteko agindu zuen eukaristia honek, haudi dezala gugan gaitasuna Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, berika zautzatela jaiko guztia dena gaitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren bakean. Eskerrik asko jaun, uantz